bakarrik maite zaitut esatea. Noiz bihurtu da, maitasuna Uste dut bizitzan deno ditugula arazoak eta gora berak. Baina maitasunak eta diruak nola funtzionatzen duten ulertzen duzun egunean, zure arazoen 100 bat deutzesten da 100 ez esateagatik. Zeren, gaur egun amorrua sentitzen baduzu zure bikoteak edo lagun batek edo familiarteko batek esan dizunagatik edo bere ekintza batengatik. Eta askeago eta lasaiago bizitzen hasi nahi baduzu harremanetan, uste dut gaurko bideo hau interesatuko zaizula. Aurreko astean diruaz hitz egin nizuen eta gaurkoan maitasunaz hitz egin nahi dizut. Zer den benetako maitasuna? Eta hasi aurretik argi utzi nahi dizut, nik ez dudala egia absoluturik, baina mesedez, konprobatu ezazu gaur esandakoak zeure bizitzan, atera zeure konklusio propioak eta esango didazu. Zeren eta bideo erabiltzen baduzu zure harremanako hobetzeko, izan lagun artekoak, bikote artekoak edo familia artekoak, benetan poztuko naiz. Eta esango didazu, ez hasi, nik usten diot beste gizonak ere maitatzen. Bai, bere aita, bere osaba, bere anaia, eta beti ere beraiekin sexu harremanik izan nahi ez badu. Ados, orduan zuretzat, sexua da, zuk bera maitatzea uzten dizun kondizioa. Ados, jokatu dezakezu horretan, harreman mota dira, nik ez diot harreman hori ondo edo gaizki dagoenik. Baina garbi izan dezazun, zu kondizioa jartzen badizkezu besteari, ez zarela bestearen onena nahi izaten ari. Bera kendu behar du, bere askatasuna edo, bera kendu behar du, bere sexu gogoa besteekin, eta zuri bakarrik ematea, bere erabakia asketik etorri behar du, ez zu jarritako kondizio batetik. Bestela, ez zara benetan maitatzen ari persona hori. Nik nahi dudan bezalakoa zu, nik zu maitatu hori izateko. Ez, hori da bera maitatzea. Hori da beraren onginei izatea. Berak erabakitzen modu asketasunetik kentzea edo sexua zuri bakarrik ematea, perfecto. Baina, gauza bada harreman mota eta bestea da maitasuna. Ea noiz konturatzen zaren, bera ez dela zurea eta zutzarela inorrena. Zeren milaka harreman mota daude, milaka. Harreman bakoitza ezberdina da. Bai, niri etoz dezkit, denetetik ikusi dut. Baina, gauza da, harreman horretan, maitasuna ez da benetako izango, bestearen askatasun eta onginahia baldintzatzen baditugu. Iruditzen zait, maitasuna zer den ulertzeko modurik garbien eta egokiena lagun arteko harremanak direla. Zuk lagun batekin duzun harremanean, izan mutila edo neska, zuk bera maite duzu zure laguna. Gustora egoten zara berarekin, geratu nahi duzu berarekin, baina lagun hori beste lagun batzuekin ibiltzen bada bere lagunekin, zu ez zara haserretzen, eta gainera pozik baldin badabil, zu ere pozten zara. Ez diozu egunero deitu bar nauzu esaten, ez diozu egunero zer moduz nagoen galdetu barkedo diazu esaten, konfidantza duzu berarengan, eta ez duzu bera aldatu nahi. Bere jarrera batzuk gustatzen zaizkizu gehiago, beste batzuk gutxiago, baina onartzen dituzu, batzuetan diskutitzen duzue, baina gero amaitzen duzue beti, kafetxo bat hartuz, besarkatuz, edo lagunak izaten jarraitzen duzue. Ez diozu zuk ezer eskatzen bueltan maitatu ahal izateko. Ez dizkiozu kondizioa jartzen lagun arteko harreman horri. Ez diozu esaten ezkondu behar gara maitatu ahal izateko, edo eraztuna behar dut, edo kontatu behar dut. Hori da nire ustez benetako maitasuna. Ez diozu esklusibotasuna ere eskatzen, uzten duzu bere lagunekin ibiltzen. Eta nik uste horregatik esaten dugula askotan, benetako lagunak betirako direla, eta bikoteak joan eta etorri egiten direla. Baina ez da berez bikote edo lagunegatik, baizik eta benetako maitasuna sortu dugun, edo maitasun kondizionatua sortu dugun harreman horretan. Zeren uste dugu eta sinistarazten digute maitasun motak daudela, eta orduan etiketa jartzen dizkogu maitasunari. Hau maitasun askea da, maitasun inkondizionala. Ez, hau bikote arteko maitasuna, hau aita eta seme alaba arteko maitasuna, hau lagun arteko maitasuna. Gezurra da, maitasuna da. Gero harreman motak daude, baina maitasuna da. Eta maitasuna da, zuk barnean sentitzen duzun energia hori, bestearen ongi nahi duena, besteari ematekoa, bestea zaintzekoa. Hori da maitasuna, barrutik kanpora ateratzen da eta ez da inoiz bueltan jasotzen. Eta etiketa jartzen hasten zarenean maitasunari, maitasuna izatetik uzten du. Eta okerrena da, sinistu duzula, zure amarekiko sentitzen duzuna, edo zure alabarekiko sentitzen duzun maitasuna, edo zure bikotarekiko sentitzen duzuna, maitasun mota ezberdinak direla. Ez! Harreman mota ezberdinak dira, baina maitasuna kaso guztietan berdina da, eta da barrutik ateratzen den energia onginai hori bestearentzat. Eta orain izango dizut, imaginatu ezazu komentatu dizuan lagun arteko harreman hori, bai, benetazko maitasuna dagoena, zure bikotarekin. Posible izango litzateke? Zuretzat pentsiazina da, eta garaizarreko jendearentzat ere bai, eta iraganeko hasierentzat zer esanik ez. IJO esango nioke nere buruari oraintxe bertan. Nola onartuko diat nere bikotea beste batzuekin ibiltzea. Eta orduan, horren bikote harreman horretan, maitasunaren izenean kondizioak eta esklusibotasuna eskatzen diogu besteari. Eta bere askatasunak entzen diogu. Eta dena egiten dugu maitasunaren izenean.
kendu ezazu zure askatasuna, kendu zure zoriontasuna, ni lasaiago eta hobeto egon adin. Hori da benetako maitasuna? Hori ez da maitasuna. Gero harreman motak daude eta zuk erabakiko duzu ze harreman mota sortu nahi duzun zure bikotearekin. Baina hori ez da maitasuna. Ni adibidez bikote harreman batean baldin banago, ez zait ateratzen beste batzukin ibiltzea, ez zait ateratzen. Baina ni neronik kentzen naiz nire askatasuna. Baina zuri ateratzen bazaizu beste batzukin ibiltzea, nik ez dizut kondizionatuko zure askatasuna. Zuk hori nahi baduzu eta horrela zoriontsugo bazara, nora kenduko dizut ba nik zure zoriontasuna. Maitatzea baldin bada zure ongi nahia izatea, zuri desio izatea, zuri ongi joatea, aunque horrek nire deseo, interes egotikoekin, mentalekin ez datorren bat. Claro, ni nahiago nuke, baina hori ez da maitatzea. Ni nahiago nuke zu etxean egote eta hemen egotan erekin. Claro, hori da zure egoa, zure nahia, zure interes propioak. Baina hori ez da maitatzea. Maitatzea da besteari onena desio izatea, naiz eta zure interes propioak ez diren. Gero berak erabakitzen duela, berak ere bere askatasunak entzea da zurekin egotea, ados. Berak erabakitzen duela, bera libra nahi duela eta jarraitu nahi duela beste harreman batzuk izaten. Nik ez dut kondizionatuko. Sentitzen dut, bestela ez naiz maitatzen ari. Eta gero nik erabaki beharko dut, ea berak hori erabakitzen badu, jarraitu nahi duan bera maitatzen, edo kondizionatuko naizen ni, nire burua, bera maitatzeko, eta esango dudan, ez hori erabakitzen badu zuzuk, nik ja ez dut deus jakin nahi zutaz. Bale, galtzen zarena, ni ateratzen naiz. Zergatik ateratzen ez dinik galtzen. Zergatik zu nola sentitzen zara pertsona bat maitatzen duzunean. Zu pertsona bat maitatzen duzunean, zu sentitzen zara betea. Eta beti, ni sentitzen naiz ondo norbait maite dudalako. Orain, nik kondizioa jartzen badizkiot maitasun hori, eta esaten ari naiz, ez zu askea baldin bazara, nik ez zaitut gehiago maitatuko, ni ateratzen naiz galtzen. Eta zergatik egiten dugu, erakusi dugutelako maitasun serio bat, formal bat, non izan bat da esklusiboa zuretzako bakarrik. Orduan, zuk ez doiazu niri esklusibotasuna emango, ea zer pentsatuko duten gizartean. Orduan, ez zaitut maite, ez zaitut maitatuko. Ja, minskera, galtzen ateratzen zarena zu zara. Maite baduzu benetan, zergatik jartzen dizkozu kondizioak zure maitasunari. Egotikamente ondo ikusteko gizartean, ez zarela persona errespetagarri bazarela. Barkatu, zuk esklusibotasuna eskatzen ari baldin bazara, eskatzen nahi zarena da egidasunari berezia naizela. Zu ja bazara berezia, ja bazara esklusiboa, baina agian autoestima falta zaizu zeure buruarengan, eta orduan eskatzen nahi zara besteari niri egin berezi, niri egin esklusibo. Ez, nik ez zaitu zuri esklusibo egin behar, zu sentitu bazara esklusibo zarela, horrelako zarelako. Zeren nire ustez, eta nik ez dut egia absoluterik, baina nire ustez, maitatzea da bestearen ongi nahia, besteari desiatzea ongi joatea. Naiz eta horrek nire interes egotiko propioen aurka joan. Hau da, niri gustatuko litzaidake zu askez izatea, niri gustatuko litzaidake hau begitea, bestea zu horrelakoa izatea, hori da nire interes egotiko propioak. Baina horretatik haratago zu nahi baduzu eta zu zoriontsuago izango bazara, hori emateko gaitasuna da maitatzea, barrutik ateratzen den energia bat kanporantz. Baina, karo, zuk esaten baduzu ez, zu bakarrik nirekin ibili zaitezke. Ezin duzu bestekin hitz egin, ezin duzu gizon horrekin geratu, ezin duzu whatsappeatu, mesedez, ez jantzi hain liraina, ez dituen besteko atentzioa. Zure irribarreak niretzako bakarrik, zure besarkadak niretzako, zure kariziak, zure orgasmoak dena niretzako bakarrik. Hori da benetan maitatzea, hori da bestearen ongi nahia izatea, ez, hori da zure autoestima eta segurtasun ezagatik jartzen dizkezun kondizioak berari, maitasunari. Zergatik nik galdera bat, zu nola sentitzen zara pertsona bat maitatzen duzunean? Ondo ez da? Zergatik berak ezin ditu beste batzuk maitatu? Gero zuk erabakiko duzu, ze harreman mota sortu nahi duzun, esan dizuena. Baina ez esan, nola ni sakrifikatuko nahi zen eta nik nire askatasuna kenduko duan, berak ere kendu dezala. Zuk kendu dezazu zure erabakia baldima nahietik. Baina ez dizu inorrek behartu behar, ez berak zuri eta ez zuk berari. Hori da benetako maitasuna bestearen ongi nahia izatea. Nik esan dezela, ni nire askatasuna kentzen naiz, ni nahi dudalako, ez inork behartzen nauelako, eta nik ez dut inork behartuko. Zergatik sakrifikatu behar duzu zuzarena? Zergatik sakrifikatu behar dut nik nire askatasuna, nire esentzia? Zuk ni maitatu nazazun. Bestela ez dut zure maitasunik merezi, hau da, maitasuna zer da, zerbait irabazi behar dudana, maitatu izatea. Eta hori da gaur egongo maitasunaren ikuspegia, hori da txikitatik erakusten digutena, baina hori ez da benetako maitasuna. Ez saiatu zure semea edo zure bikotea aldatzen, moldeatzen, aldatu zaitez kendu hau horrelani zoriontxo edo ni lasaiago bizitzeko, hori oso egoista izatea da. Zu pertsona bat aldatu nahi baduzu, ez zara pertsonari maitatzen ari, ez zara honena desio izaten ari pertsona hori. Eta horren pentsatu, esaten ari zena, ez duela zentzurik, erotua nagoela, nahi duzuna pentsatu nitaz, nahi duzuna. Horren dela 10 urteko Asierrek ikusiko baluke gaur egongo Asier esaten ari dena,
hau pitzatuta zeok esango nun, nire buruari. Baina iruditzen zait, gaur egungo gizartea, gehiengoa bizi dela momentuko plazerren bila, maitasun faltsuetan harrapatuta, sufritzen, amorrua sentitzen, sakrifikatzen, besteari sakrifizio eskatzen, besteari sufriarazten, eta zuk hor bizi nahi baduzu, horrela jarraitu nahi baduzu, jarraitu. Zeren hori da erakutsi zigutena, ez duzu horren kulparik. Bai, hor jarraitu nahi baduzu, jarraitu. Ez zara horregatik ez hobea txarragoa. Orain, nik nire hitzekin eta nire printzipioekin bat nator. Eta maskara kentzea erabaki nuenetik, guztiaren aprobazio bat bilatu nahitik, amaitu nuenetik, besteak zer pentsatuko berdin zaidanetik, eta nire buruari emanenetik aukera pertsona guztiak maitatzeko, nahiz eta nire sinismenekin bat zetorri, beste ideologia batekoak izan, edo beste balore batzuk eduki, askoz ere lasaiago, askeago eta zoriontsuago bizi naiz. Eta inoiz ez naiz izan eta ez naiz izango batekin eta bestearekin ibiltzekoa, familia tradizional batetik nator eta hortik jaso dut nire oinarri morala. Baina bizitzak eta nire bezeroek erakutsi didate, maitasuna ez dela erakutsi zigutena. Maitasuna askea dela eta ni askea naizela, ze harreman mota eta ze kalitatezkoak eduki nahi dituen erabakitzeko. Eta errezena teoria esatea da, eta zailtxeago da aplikatzea. Baina nire esperientzia propiotik esango dizut. Ezezkoak esan beharko dituzu, limiteak jarri beharko dituzu, eta harreman batzuk agian amaiteko zaizkizu. Baina benetan hasten zenen harreman horik benetako maitasunezkotik sortzen, zure bizitzan askoz ere lasaiago bizitzara eta barren lasaitasun handi bat etortzen zaizu barruan. Zeren maitatzea barrutik kanpora ateratzen den energia bada, amar ez dar, eta ez du inoiz bueltan ezerre jaso beharrik eskatzen, bueltan ezin duzu maitasunik jaso, maitasuna barrutik kanpora doan gauza da, bueltan jaso den dituzu kariziak, besarkadak, eskertzak ados, baina ez maitasuna. Maitasuna erabaki propio bat da, botoi bat sakatzea bezala xe, zer maitatu nahi dut nik, aurrean dudan zer, ez du ez pertsona bat izan beharrik, eta ez du ez da bizirik egon beharrik ere ez. Ez du bestearen partetik ezertxore behar, nik zer maitatzea erabakitzen dut, hori da zure erabakia eta horrek zu betea sentirazten dizu. Zeren, zer uste duzu, zure aita hiltzen denean maitatzetik utziko duzula? Noski ez, gogoan izango duzu, negar egingo diozu, hitz egingo diozu. Maitasun ez da amaitzen, ez duzu fisikamente eduki behar zure aita zuk bera maitatzeko. Hala, zu aurdun zeudenean, zure semea jaiotzerako maite zenuen. Galdu izan bat zenuen aurdun aldean, haze mina zurea. Zergatik mina? Maite zenuelako. Baina oraindik ez zenekien, ez ze aurpegi zuen, norakoa zen, zer egiten zuen, ezer ez, deus, ez zen ez da existitzen oraindik. Ez zegoen, oraindik ez zen jaio. Baina zuk erabaki zenuen, sortu aurretik hori, persona hura, maitatzea. Beraz, ez duzu bueltan ezerre jaso behar, erabaki propioa da. Eta orduan eta maitatzeko gaitasuna handiagoa izan zuk pertsona bezala, zure bizitza askoz ere politagoa, beteagoa eta zoriontsuagoa izango da. Eta zergatik diot zure bizitza beteagoa eta zoriontsuagoa izango dela? Uste dudalako pertsona guztiok maitatzera etorri garela bizi honetara, barruko energia hori sentitzea, bestearen ongi nahi ezatea, eta gero egoak sortzen digula sakrifizioa, sufrimendua, apegoa, zeloak, guzti hori, egoa, buruak. Baina zu benetan maitasun bategatik sortu zara eta uste dut horretara etorri garela. Eta berdin da ez duzu kanpoan ezertxo ere behar, ez da zure erabaki bat. Zuk zure txakurra maitatzea erabakitzen baduzu, zuk egunero ematen duzu onena, egunero paseatzen duzu, lanera joan aurretik, zaintzen duzu, eta ekintza txiki bakoitzean, zuari zara ondo sentitzen, betea sentitzen, ze jabe onena izen, berdinak gertatzen da zure seme-alabekin, zure bikotarekin, osea, erabiltzen dituzu, gaizki esan da, gustatzen erabili hitza, baina besteak izan txakurra, izan zure bikote, izan zure familia, zertarako ni betea sentitzeko. Beraien bitarte sentitzen ez ni berea, beraiei esker, dena ematetik sentitzen ez ni betea. Eta zuk txakur hori, adibidez maite zenuen txakur hori, hiltzen zaizunean, askoz ere mina handiago hartuko duzu, gaur egun oraintxe bertan adibidez Palestinan hil den ume bategatik baino. Zergatik, umearekin ez duzulako maitasun harremanik eduki, ez diozulako deus emanari, ez ezaguna da zuretzako, baina zure txakurra, eske nik maite nuen zergatik, zuk erabaki zenulako txakur hori maitasun ematea. Eta txakurra bezala esan dezakezut, kotxea, etxea, nahi duzun gauza zuk erabaki, zuk lana gogorra egiten baduzu, zure ametxetako kotxea, zure ametxetako etxea edukitzeko, mina handiago egiten dizu nik orain esatea, kotxea edo etxea kendu dizutela, esatea ezakizen pertsona ez ezagun hil dela baino. Imaginatu, kotxea gauza material bat edo etxe bat, pertsona bat baino. Baina zuri benetan min gehiago emango dizu. Hori entzuteak pertsona ez ezagun bat hil dela jakitea baino. Zergatikan, pertsona ez ezagun horri ez zinulako maitasunik eman. Baina zure
kotxea, etxea, txakurra edo bikote harremana edukitzeko maitasuna handia jarri duzulako. Eta bidean zehar asko eman duzulako eta oso ondo sentitu zarelako hori eginda. Eta orain etortzen da egoaren trampa, zeren eta esaten dizu, ez, nik maitasuna sentitu nahi dut, maitatu nahi dut nire aita, nire bikotea, baina gero ez dut minik sentitu nahi. Hori ezinezkoa da. Hori da, nire esatea bezala Joaxer, nik nahi dut sofan egon, ez egin gabe, azukrea janez, tabakoa errez, alkohola kontsumituz, eta gero gorputz osasuntsu bat eduki. Hori ezinezkoa da. Zuk pertsona bat maitatzen duzunean, zu sentitzen zara betea eta honen ematen diozu. Eta gero, duelo prozesu bat etortzen da. Baina duelua ez du maitasunak sortzen. Duelua zure apegoak sortzen du, zure egoak. Zure buru hasten zizulako esaten, joder, eta zergatik hil da orain, edo zergatik orain joan da beste pertsona batekin, eta zergatik utzi nau bakarrik, nik nahi nuenean hemen eduki bera besarkatzeko. Beti da zure interes propio egotikoa, ni nahi dut hemen eduki besarkatzeko, ni nahi dut hemen bere karizia, eta bera hil baldin bada eta askoz ere zoriontsuago bizi baldin bada dagoen lekuan, zeruena dagoen lekuan. Edo beste bikotarekin zoriontsuago bizi baldin bada, ez, baina ni nahi dut nire egotikoki hemen eduki. Zeren, bestela reprogramatu naiteke ni adibidez nire aitaren aurka, hau da, egunero hasi niteke nire buruari afirmazioak esanez, joder, eta zure kulpagatik, hau pasazai, zure kulpagatik, eta iritsiko momentu bat, nik nire aita amorruan ikusiko dudala, odiatuko dudala, etortzen den bakoitzean ez dudala berarekin ezer jakin nahiko, eta hiltzen den egunean esango dela, pake erramandik. Ez, nik ez dut nahi hori, nik nahi dudana bizitzen nagoen bakoitzean bera sartzen denen hemen, joder, nik maitasuna sentitu, pentsamendu honak eduki, besarkadak eman, planak egin berarekin esperientziak bizi, baina zergatikan nik erabakitzen dudalako bera maitatzea, eta orduan jarraitu nahi dut bera maitatzen, kontzienteke izan da, bera hemendik joaten den egunean, nire egoak, ez nire maitasunak, beharko duela duelu prozesu bat. Baina prozesu hori nola kontzienteki pasako dut, eta nola pasako dut? Pasako dut malko artean, baina bihotza beteta. Ez esanez, ez sufritut, eta esanez, zergatik joan zara eta zergatik. Ez, bere prozesua da, baina nik bitartean aprobetxatzen dut, eta esan duzuen bezala, maitasuna da desizio propio bat, eta ez gustatzen erabiltzea, baina nik ikusten duen bakoitzen, jode, aitaren ganako sentitzen duen maitasun hori, nik sentitu duen jarraitu nahi dut. Noski jarraitu nahi duela maitasun hori sentitzen, bezala reprogramatuko nintzateke bere aurka. Ez dut hori egiten, zergatikan? Nahiago delako bizitzan honetan maitatu, eta gero nahiago delako duelo prozesua pasa, zergatik asko esaten dizu, Joaxer, nik beldur diot maitasunari. Noski, maitatzea ausartentzako da. Orduan, zuk erabakitzen duzunan pertsona bat maitatzea, izan zure aita edo izan zure bikota, eta denbora batez maitatzen aritu zara. Denbora horretan zu oso betea sentitu zara eta zoriontsu izan zara. Eta orain, pertsona hori hil delako, edo pertsona horrek erabaki duelako jada ez duela zurekin jarraitu nahi, beste bikota harreman bat sortu nahi duela, zuk zure buruari eragiten duzu sufrimendu bat. Eta gero nahi duzu gainera, sufrimendu hori berari pasa. Hori egitea, iruditzen zait, balio eskaseko pertsona izatea, eta gainera oso egoista zure partetik. Zeren, nire bezeorekin duelua landu dudanetan ikusi dut, izan senitarteko bat hil delako, edo izan bikote harreman bat amaitu delako. Duelua landu dudanetan, askotan ematen du, nahiago duzula zure bikote hoia hiltzea, beste batekin ikustea baino. Zaila egiten zaiz sinistea, baina horrelaxe da, denborarekin konturatu naiz, igarotzeko duelurik errexena norbait hiltzen deneko dela. Zeren, gure maite dugun persona hori hiltzen denean, duelua pasatzen dugu, baina ez dugu gorrotatzen, maitetzen jarraitzen dugu, hor goran jarraitzen dugu. Baina persona berdina nire maiteak erabakitzen duenean, jada ez dela zurea, beste pertsona batekin egon nahi dula, horrek ikaragarrizko mina sortzen dizu, eta orduan gorrotatzen duzu. Eta zure sufrimendu zuk eragiten dizuna zure pentsamendu gaizto horiekin, berari pasa nahi duzu eta bera sufritzea nahi duzu. Hori da benetan beste pertsona maitatzea? Eta hori gertatzen zaizu uste duzulako maitasunak duelu behar duela. Ez. Maitasunak ez du duelurik behar. Zergatik esaten dira zuen, Joaxer, nola hainbeste maite nuen, orain duelu prozesu handi bat sentitzen dut, eta min hau, eta borrokatu nahi dut, eta izorratu nahi dut, eta abokatuak eta bar. Ez barkatu. Duelu prozesua zure apegoak, zure egoak behar du. Asimilatzeak, zuk zenituen espektatiba egotikoak, zure idealizazioak ez direla beteko. Asimilazio horrek bai behar du duelu prozesua, ez maitasunak. Eta esenplu bat jarriko dizut, jakin dezazun ea benetan maitatzen ari zaren, benetako maitasunezko harremanak dituzun, edo maitasun kondizionatuko harremanak sortzen ari zaren. Zeren eta demagun zu etxe baten bizitzarela eta alaba bat duzula. Eta zuk uste duzu zure alaba, hortxe, biziko dela, 23, 25 urte arte zurekin biziko dela,
Baina 18 urte betetzen dituen egun berdinean esaten dizu, bere bikote mutil bat bota duela eta badoala, etxetik badoala. Eta gainera mutil hori itzaizu oso ondo erosten. Zuk zure alaba gorrotatzen hasiko zara? Zure alabari gaizki joatea nahiko duzu? Hala, jarraituko duzu zure alabari deitzen, WhatsAppak erantzuten, hor egoten, alaba zerbait behar baduzu, hemen naukazu. Naiz eta zure interes propio egotiko izan, ni nahiko nuke nire alaba, hemen egote, 25 urte bete arte, baina 18 urterekin esan dit, badoala, baina horregatik ez duzu maitatzetik ikusten. Naiz eta zure interes propio egotikoak izatea hemen nahi dut eduki nerekin, onartzen diozu, beraz zoriontsuago izango baldin bada mutilagunarekin, jarrai dezala, baina ni hemenago zerbait behar baduzu. Hori da benetako maitasuna. Orain, gauza berdinak egiten badizu zure emazteak, esaten badizu badoala etxetik, esaten badizu bere bizitza berreraiki nahi duela, aske izan nahi duela, gorrotatzen duzu. Baina nola baina zuk promesa egin zenidan eta eraztuna dugu eta ezkondu ginen eta sinatu genuen eta nik orduan nintuen nire espektatiba, nire idealizazioak hau ezin didazu egin, izorratu zaitez hemen nerekin, zuk hitz eman zenidan eta hori da maitatzea benetan. Bere izorratu nahi izatea hemen zurekin lotua, zure interes egotiko, nahi duzulako lasaiago zorintxuko izan, hori da oso egoiste izatea. Orduan, duelua pasako du zure apegoak, zure egoak, maitasunak, maitatzeak ez du duelurik behar. Eta duelua behar baldin baduzu, mesedez, 5 pausu dira. Lehenengoa da negoziazioa, ondoren haserrea etortzen da, gero depresioa, eta azkenik onarpenan sartzen gara. Baina 5 pausu honetan, esan dizuena, ez da maitasunak behar duena, da zure apegoak behar duena. Eta ikuero dueluaren 5 pausuak behar duzun guztietan. Behin eta berriro behar baduzu, egin negarra, berrantolatu zure bizitza, errutina berriak sortu, egunerokotasuna berrantolatu, hori guztia ongi dago. Baina mesedez, ez utzi maitatzetik zure apegoak, egoak eragin dizun zauri batengatik, zeren maitasunak ez du duelurik behar. Zeren zure alabarekin ez duzu duelu prozesurik pasa behar. Baina zure emazte oiarekin zeure buruari eragingo diozu duelu prozesua pasa beharra. Zeren eta zuk sartu duzun herida, barruan sartu duzun sufrimenduri, berari eragin nahiko diozu. Zergatik pasa behar dituzu orain 4 urte dibortzioan, haserretan, borrokan, abokatuetan. Zeure bururi esateko zer lortzeko? Sozietatera joan biharko egunean eta lagunekin brindis egiteko, lortu diat nire emaztea aztea, edo lortu diat juizioa irabaztea. Hori da lortu nahi duzuna? Garaileak eta galtzaiek egotea zure historia novelan, hain tristea, horri da behar duzuna, norbait sentituz irabazi duzula, norbait zapaldu duzula, gustora sentitzen zara horrela? Barruan mina sortuta zeure buruari, amorruan eta orain min hori bestari pasen nahiean? Hori da zoriontasuna zuretzat, orain bai, orain ja zoriontsu zara, nahi duzun ere medaia emango dizut, zorionak lortu duzu. 4 urte horretan, 4 urte zure bizitzako 4 urte galdu dituzu, benetan. Naturalena maitatzea da, eta maitasunak ez du duelurik behar. Zure apegoak bai, baina ez baduzu zure burua landu, eta ez badakizu benetan maitatzen, ez digutelako erakusten, eta ez badizara gai bereizteko zer den benetako maitasuna, eta zer den zure egoaren buruaren interesak, eta hori bereizten ez baldin badakizu, agian zure harremanetan sufritu egingo duzu. Zenetan zuk ulertzen duzuna maitasuna, benetako maitasuna zer den, zuk duelua pasatzen duzu eta kitxo, eta zure bizitzak aurrera jarraitzen dut ez duzu inorra izorratu nahirik, inor. Jarraitzen duzu maitatzen, edo erabakitzen duzu maitatzetik ustea, zergatik maitatzea erabaki propio da, eta zu lasai jarraitzen duzu. Orain, ez baduzu lanketa hori egin, ez baduzu zure burua landu, ez baduzu zure interesak zeintzu diren, zure espektatibak ezagutzen, ez badakazu zure buruaren egoaren kontrolik, agian bai sufrituko duzu zure harremanetan. Zeren agian ez dakizu nola maitatu pertsona bat zurea ez denean. Eta uste dut maitasunen definizioak kontzientzia handia eskatzen duela, kontzientzia maila handia, zeren eta ez dago maitasun librerik, maitasuna bera da librea. Ez dago maitasun irekirik, maitasuna bera da irekia. Ez dago maitasun inkondizionalik. Zeren orduan zer, nahiz eta zuk niri ez errespetatu inkondizionalki maitatzen jarraituko zitut, heriotzak banantzen gaituen egunera arte, mesedez, edo maitasun kondizionatu daukagu. Orduan, nire kondizioak beretetzen badituzun bakarrik maitatuko zitut, mesedez. Gustatzen zaigu, gizarteko gauza guztiak bezala klasifikatzea, etiketa jartzea maitasunari, kaxa batean sartzea, maitasuna ezin da kaxa batean sartu, ezin da etiketatu, ezin da sailkatu. Zagatik energia bat da. Eta txikitatikan erakusten dute ez maitasuna trukatzea balitz bezala. No, hoy yo por ti y así mañana tú por mí, tienes que sacrificar. O yo te doy y tú me das.
Eta txiketetik horrela ikasten digute, aizu, emaidazu muixu bat, osabari, eman muixu bat izebari, zeren bestela ez dut berriro oparik ekarriko. Zer ikasten du umeak? Nik zerbait eman behar dut, zerbait jasotzeko. Txintxo portatu, bestela ez dago pagarik. Hori da benetan maitatzea interesezkoa trukea? Hori da, nik orduan esango dizut zuri. Maitatuko zaitut, hilean 10.000 euro ematen badizkidazu bueltan. Eman 10.000 euro eta orduan nik maitatuko zaitut trukean. Zuk esan, parre egingo didazu eta esan duzu, bueno, ez maitatu. Ados. Normala iruditzen duzu nik zuri esatea. Ez, maitatuko zaitut, mehaztuk ez hitz egin beste gizonekin, ez geratu beste inorrekin, eman esklusibitate guztien eri, hitz egidazu astero, erantzun WhatsAppak azkar, deitu idazu, garatu behar dugu astero. Ostras, bagien merkeago aterako zait, zuri 10.000 euro ematen eta ni asketa zorintxu bizitzea. Zeren maitasuna ez da truke bat, maitasunak ez du sakrifizioa ulertzen, maitasuna da barrutik ateratzen emateko nahi hori, maitasuna ezin da klasifikatu. Nik ez dut lagunik onena da, hau. Lagunik onena, orduan ez, hau patxi da, hau da nire lagunik txarrena, zela ezkazu, klasifikatu da zure laguna. Hori ez da maitasuna, maitasuna energia bada, gero dira harreman motak, ados. Baina maitasuna ez da zatitzen, ez da klasifikatzen. Zer, zuk bi seme alaba baldin badituzu, zer egiten zaizu? Maitasuna jetxi, 150 jaisten zaizu? Ez, zure seme alabaki igual maitatzen duzu bat eta maitatzen duzu bestea. Eta 5 seme alaba baldin badituzu, maitatzen dituzu 5 seme alabak. Denak. Baina ikusten baduzu beste erlijio bateko gizon bat 5 emazterekin, gorrotatzen duzu, matxista da, hori zapaltzea da, ezinezkoa da. Zergatik sinisten duzu ezinezkoa dela? Sinisten duzu ezinezkoa dela zure erlijioak eta hemen neri ere bai eta sistemak erakutsi dutelako ez emakumea bakarra dakazu maitatzea edo gizona bakarra dakazu maitatzea. Nik alditut 5 seme alaba maitatu, bai, maitasuna sentitu, baina emazte bakarra dut maitatu eta gizon bakarra dut maitatu, ez bi. Eta orduan beraiek erlijio horietakoak daude ekibokatuta eta dira oso erlijio matxista da eta zu konturatzen zara zu erlijio hartan jaio izan bazinean eta bere sinismenak eduki izan zenitun eta bere bizitza sortu izan bazen bere iraganerekin zu izango zinen laura eta pentsatuko zenula eta naturalki ikusiko zenukela bostras nik 5 maitatzeko gaitasuna dut eta benetan diotxun maitatzen ditut 5, 5 seme alaba bezala. Guri egiten zaigu ikaragarrizko arrotza egiten zaigu, baina zergatik egiten zaigu arrotza. Erakutsi dugu delako, ez, bakarra maitetu dezaket. Ez da egia. Hori ez da maitasuna. Zeren zuetzara galdetzen hasten zure seme alaben artean, zein maite duzun gehiago eta zein gutxiago, eta zure lagun artean, denak maite dituzu, eta denak maitatzeko gaitasuna dukazu. Gero, harreman mota ezberdina dituzu eta feeling ezberdina sentitzen duzu batekin, besterekin konfidantza gehiago duzu, zure sinismen eta balore antzekoak baldin baditu pertsona horrek errazago egingo zaizu maitatzea, ados. Baina orduan zer esan nahi duzu? Ez baditu zure sinismen berdinak, zure pentsamendu berdinak, zure balore berdinak, ez dula merezi maitatu izaterik? Orduan, zu bezala pentsatu behar du besteak zu bera maitatu ala izateko? Ez du zentzurik. Eta iruditzen zait oso gaizki ulertu genuela zer den maitasuna. Eta oraindik ere akordio primitibo horiekin jarraitzen dugula gizartean, gehiengoak. Kontratuak, ezkontzak, eraztunak. Eta uste dut, hori egin dugula gizakiak sortu duela. Zeren eta hain ederra da maitatzea. Gure buru egotiko mental honek esan zuela, joder, hain ederra da maitatzea, aseguratu ezagun moduren batean bizi guztirako maitasuna. Eta orduan ezkondu gaitezen bizi guztirako. Eta horrek berak lotura horiek ari da maitasuna akabatzen. Zer maitasuna askea da. Eta inork ez daki zenbat iraungo duen. Eta noiz arte agian bizi guztirako, baina agian ez. Eta horregatik uste dugu maitasuna zure askatasuna galtzea izan behar duela. Sakrifikazioa izan behar duela bestearengatik. Eta ez da horrela. Zure egoa burua da esaten dizuna bestearengatik ari zarela zerbait egiten. Gero, bueltan jasotzea eskatzeko, mesedez, ez zara inorengatik egiten ari, eta ez zazu egin orduan. Zu librea zara egiteko, ez egiteko. Ez dago, ez noski ni nola egin nuen beregatik, orain berari eskatzen diot, berak ere egin dezala negatik. Eskatzea ez da maitatzea, eskatzea ez da ematea. Maitasuna da ematea, eskatzea da prestatu duzu zerbait. Hau da, ez nola nik eman nizun, nik lagundu nizun, nik maitatu nizun, orain emaitazu bueltan. Orain egin duzun bakarra da, alkilatu, prestatu zure maitasuna, prestatu zure lagun, alkilatu diozu, zeratik orain zaude bueltan jasotzeko. Hori ez da maitatzea. Maitatzea da, barrutik ateratzen den nahi hori ematekoa eta ez dut deus bueltan jaso beharrik. Eta hortik sortzen da sakrifizioa, baina maitasunak ez du sakrifiziotik ulertzen.
Ez dakizue zenbat bezerok esaten didazuen, joaxi, baina sakrifikatu behar dut maitasunagatik. Nere galdera da, zergaitik. Zergaitik sakrifikatu behar zara? Eta erantzun didazu, joder, maitasunagatik gezurra. Ez zara maitasunagatik sakrifikatzen ari. Zure ideal egotikoak materializatzeagatik edo betetzeagatik bai sakrifikatu behar zara. Baina horrela beti izango ditut, nekatuko zara. Inork ez du nahi bizitza guztian sufritzen sakrifikatzen ego nahi. Lehenago beranduago nekatu egingo zara. Eta sakrifikatzea ez da gauzak nahietik egitea, ez da gauzak maitasunetik egitea. Eta dena da buru honetan klaritate falta duzulako. Zen eta, esaten dira, joaxer, nik uste badut, egiten duan gauza guztiak, sakrifikatzeotik egiten duan gauza guztiak, egitetik uste badut, nire emazteak utziko nahu. Zuari zara hautatzen emazte batekin bizitzea, familia baten bizitzea, ez? Bestela, izan aske utzizazu, eta ez duzu sakrifikatu beharko. Ez, ni ari naiz hautatzen. Orduan, klarifikatu zure burua, zure ideiak, sakrifiziotik egin beharrean nahi batetik egiten hasteko. Zen eta, da niri izatea bezala, joaxer, gorputz hau edukitzeko asko sakrifikatu behar zara, ez? Ez nahi sakrifikatu behar. Hasieran bai egiten nuen sakrifizio batetik, zuk txipa aldatzen duzunean, nahi dut nik egunero gimnasiora joan, nahi dut nire burua beti gutzetu, nahietik ari naiz, ez da sakrifizio bat niretzako. Etxera etorri eta kolakau gaietekin ez gozaltzea, ez da sakrifizio bat, zeratik nire burua etxera etortzen, kolakau gaietekin gozaltuko nuke. Ez dut nahi dut arrautza gozaldu da ayuno egin. Eta orduan nahietik ari naiz sakrifizio gabe, eta horrelako gorputza maitatzetik, nire burua maitatzetik autoestima izatetik. Baina buruan gauzak oso garbi ditudalako, dezidudalako gauzak sakrifizio batetik egiten, baizik eta autoestima eta maitasun nahi batetik. Eta hori da, erakutsi digutena da, dena egin behar dela sakrifiziotik, dena egin behar dela esfortzutik. Eta ez da egia, emaitzak benetan entortzen dira gauzak nahietik eta maitasun bat jarrita egiten ditugunean. Nik ere ez dut dena ulertzen, eta nik ez dut guztierentzako erantzun bat. Baina dakidana da, zuk zure burua kontrolatzen, zure egoa, zure alde erabiltzen ikasten duzunean, eta ez zure aurka, zu ez duzula amorrua, ez duzula sakrifizioa, ez duzula bestea izorratu nahi sentitzen. Bakian eta lasaitasunean bizi zarela. Eta ez baduzu hau egiten ikasi nahi, errezagoa delako, kulpa kanpora botatzea, eta zure erruz nago nik gaizki, eta amorrua sentitzea, eta hori egitea errezagoa delako, eta horrela bizi nahi baduzu, lanik jarri gabe, jarraitu ezazu, ez nazazu niri entzun. Jarraitu borrokan, jarraitu abokatutan dirua gastatzen, jarraitu zure osasuna galtzen, jarraitu zure deabruak klikatzen, jarraitu zure bikote oiaren, maitearen bizitza izorratu nahian, jarraitu. Eta gogorrotatu ezazu, zeren zure arabera ez da bidezkoa, bera zoriontsu izatea, zurekin ez baldin bada. Ni esaten ari zena da, maitasuna ekintza pertsonala badela, maitatzea energia badela, maitatzea nire lana dela, maitatzea nire opari badela, nire erabaki propio badela, nik nire buruari egiten dudana. Mesedez, hausnartu ezazu momentutxo batez, eta elkarronatu bideo hau harremanen batekin zailtasuna dituen pertsona horrekin. Izan bikote arteko harremanak, izan familia arteko harremanak, edo izan lagun arteko harremanetan zailtasuna dituen pertsona horrekin. Nik gustoren entzungo ditut zure iritziak, besarka handi bat guztioi, eta ni bai maite zaituztet. Aio!